Langilaren nazioarteko eguna dela eta zenbait ekitaldi egin dira Elizondon maiatzak batean. Iruñerriko berrogei eragile eta kolektibo inguruk deitutako manifestazio jendetsoa izan da larun batean. Hainbat ekitaldi antolatu zituzten larun batean zen, bertan egon zen porrotxo paiasoa. Amazazpi Nafarreko izle ekologiko ez osatutako eko merkatua eginda asteburuan Iruñako autobus geltokizarreko egoitzan. Eunta zazpi koronavirus kasu atzeman dituzte azken egunean Nafarroan. Eunta laro geita malau persona ingresatuta daude, oietatiko geita mazazpi zainketa beresiko unitatean. Osasun departamentoak irurogei urteti berakoen AstraZenecaaren bigarren dosiak atzera egingo ekingo dio elduden astean. Nafarroko gobernuak txikizkako merkataritzaren sektoreari laguntza eskeni dio digitalizatzeko erronkan. Nafarroko ekonomia euneko bikakotz bi jeitzi da 2 mila hogeita bateko lehen hiru hilekoan iazko epeberarekin alderatutan. Etu lanen hasi dira ehun hogeita bat ARPD nazionaleko bi gehi bat bide bihurtzeko lanak. Etorkizuna gaur hasten da hezkuntzak aurten aukeratu duen leloa ikasleak Nafarroko hezkuntza sare publikoan izen ematera animatzeko. Ollo konseilariak sadarrera egindako bizitan klubak euskararen erabilera bultzatzeko egiten dituen ekintzak ezagutu ditu. Iruñako udalak datorren ikasturtean berriz eramanen du ingurumen jasangarritasunari buruzko hezkuntza ikastetxetara eskola baratzen bidez Langilaren nazioarteko eguna dela eta Euskal Herriko bertzea hainbat herritan bezala mobilizazioek islada izan zuen Elizondon larun bat eguerdian. Lab sindikatuak bere txiki aurten salatu nahi izan du pandemiak lehendik zetorren krisia azkartu egin duela. Larrialdi klimatikoa, migrazio mugimendu masiboak, zaintza sistemaren gabeziak inoiz baino nabarmenago agerian geratu direla enplegu zuntziketa ematen ari da eta herritarrek honen kontra mobilizatzera deitu ditu. legu Iruñarriko berrogei eragile eta kolektibo ingurugon deitutako manifestazio jendetsua izan zen pasaden larumat arratsaldean hiriburuko kaletan. Maiatzaren lehenean, langile klaseren eskubideak aldarrikatzeko. E, berrogei kolektibo baino gehiago batu gara, maiatzaren bat sozialago baten alde, Ulertzen dugulako sindikalismotik aratago eta lantegietatik aratago langile klaseak badituela hainbat behar e asetu gabeak eta horiek aldarrikatzeko batu gara hemen. Aroztegiko ere muetan egin nahi den makro proiektu zuntzitzalea gaitzesteko eta gure herria eta lurrek ez ditugula hiltzen utziko indarrez errateko helburuarekin antolatu zuten lekarrezko gaztek jardunaldia. Arratzalean herriko gazte batek idatzitako berso xorta musikatuekin asizuten jardunaldia ondoren, porrotz paiasoa egon zen, josu txapartegi txapaz akordiolarearekin batera, irriz eta kantuz bete zuten herriko plaza eta gerezi ondo bat landatu zuten inguruan. Akitzeko, olaia inziarte abeslari oron uztarrarekin kantaldia izan zen bertan. Aroztegiaren proiektuaren aurka herrian berean aldarriek lekua izateko helburuarekin antolatu dute lekarozko gaztegi ardunaldi hau. Lekarozek bizi behar du lelopean aur gazte eta helduak parte hartzera gombidatuak zeuden.

gure albasoen bizipenak eta balioa partekatzeko eta biziri gaudela ospatzeko. Gule burra maite dugula eta zaitune dugula aldarrik atzeko. Aupa eta gora euskal dirria. Horei dugu gero ziontua. Nafarroko amazazpi ekoizle ekologiko egon dira ostiralean iruñako autobus geltoki zarrean eginden ekomerkatuan. Eko merkatuak urte bete egin zuen pasaden hilabetean, Nafarroko ekoizpen ekologikoaren eta konsumitzailen arteko topagunea da. Guztira, mazazpi postu ekologiko, Nafarro osoko produktuekin izan dira, ardoa, gara gardoa, barazkiak, frutak, estebeteak, lekalea, konserbak, frutu lehorrak, arrautzak, ogia, gozogintza gaztak, esnekiak eta olioa. Nafarron modu ekologiko eta iraunkorrean ekoitzitako elikagaien aukerak eta zabala zuzenean, ekoizlei erosteko aukerarekin bitartekaritzari gabe. Eko merkatuak urte bete bat bete duen honetan bertatik pasatu dira hogeita mabi ekoizle, hileroko itzorduak bezeroen leialtasuna bilatzen du. Izan ere, amar bisitarietatik sei hilero hurbiltzen dira eko merkatura. Aintzineko ediziotan zortzi mila persona baino gehiago pasatu dira. Bertan, saltzen diren produktuak batez beste berrogeita malau kilometro baino ez dituzte egiten ekoizpenetik salmenta punturaino. Era berean, berotegi gazaren emisioak murrizketen laguntzen duen ekoizpe modu baten aldeko apustua da, kilometro askoko elikagaiak konsumitzeko joeraren aurrean, elikadura bir lokalizatzen duena eta plastikozko ontzien erabilera murrizten duena. Nafarroko ekoizpen ekologikoak ere landa lurraldearen garapena bultzatzen du, eko merkatuko iru postuetatik bat, eun biztanletik beherako herrietatik dator. Proiektu hau, pues, hasi zen duela urte eta, bueno, urte bat, gutxi gora bera, eta ekoizle talde bagara, e, gutxi gora bera hogei ekoizle inguru gaude hemen, E, denetari e, pues, naforra osotatik, e, ekologikoan e, ekoizten ditugu gure produktuak. Igandean foru erkidegoan mila laureunta laro gehieta maika PCR testak egin ondoren eunta zazpi COVID kasu berri azalaratu dira eta positibotasun tasa zazpi kakotx batean dagoen. Unionetan, Nafarroan euntalaro geita malau persona ingresatuta daude, hoietatiko geita mazaztik zainketa berexiko unitatean, eta emeretzi etxetan hospitaletako zerbitzuekin daude. Osasun bideak espero du datozen egunetan datu hauek oberegitea britainar handuia kutsakorragoa da eta laugarren olatuak arazoak asko ematen ari da. Azken amalau egunetako eragin metatua irureunto gehi kasuetara hurbiltzen ari da eta zazpi egunetakoa eunta berrogeita markasutara kasuetara jaitsi da. Hospitaletako presia gora dagoen arren zeo zer hobetzen ari da. Ansoinen zazpi kasu atzeman dira azken egunean jarraian seina kasurekin karkar -kar, barainain alzasun. Bostekin peralta, txantrea doni bane launa kasurekin, iruñerian hogeita iru COVID positibo eman dira azken egunean. Osasun departamentoaka, autonomiek eta ministeriak lurralde arteko konseluaren osasun publikoaren batzordean onartutakoarekin bat etorriz, irurogei urtetik berako funtzesko lanbideen, talden itzorduak atzeratuko ditu pixkanaka astrazenekaren bigarren dosi bat jasotzeko. Inmunizazio prozesuan nola amaituko den jakiteko azken erabaki bateratu baten zain. Desprogramazio graduala SMS bidez jakin eraziko zaie maiatzaren irutik bederatzira bitarteko itzordua duten lehen mila bederatzi personei eta bigarren dosiari buruz erabakitzeko txosten teknikoen zain egoteko erabakiaren ondorio da. turismo, merkataritza eta konsumo zuzendaritzak tresnak eta laguntzak aurkeztu ditu sektorearen digitalizazioaren diagnostikoarekin batera garapen ekonomikoak ostiralean eginiko jardunaldian. Nafarroko gobernoa bere babesa agertu dio txikizkako merkataritzaren eta artisautzaren sektoreari. Garapen ekonomiko jardunaldi berri batean digitalizatzeko erronkaren aintzinean. Jardunaldi horretan hainbat tresna aurkeztu ditu, ala nola e-commerce gida interaktibo bat, eta milioi bat eurotik orako balio duten ikate laguntzak. Barne produktu gordinak euneko bikakotx biko jeitxera izan du Nafarroan urteko lehenbiziko iruilekoan, iazko iruileko berarekin alderatuta. Ala jakinarazi du elma saiz ekonomia eta hogasun kontsellariak prensaurrekoan eta mezu positiboa igorri du. Une erabaki gaudela iritzita, susperraldiaren itxaropenarekin aurre egitera animatzen gatuelako. Herrialde osoarekin alderatuta, Nafarroko ekonomiak portaera hobea izan du Espainiako barne produktu gordinaren urte arteko jeitsiera euneko lauka irukoa izan baitan. Olabetik lantzerainoko togeita bat ARPD nazionalaren bigarren zatia bi gehi bat bide bihurtzeko lanak, hasi dira etu lanen. Lanak egiteko bederatzi hilabeteko epea izango dute, estatuko aurrekontu orokorretatik datorren amar milioi zortziren mila euroko inbersiarekin. Bernardo Ziriz, lurraldeko esierako konsellaria eta Jose Luis Arasti gobernuak nafarroan duen ordezkari etorri dira lanen hasiera ikustera eta huekin batera bertaratu dira Pedro López obra publikoen eta azpiegituren zuzendari orokorra. Etorkizunak gaur hasten da da hezkuntzak aurten aukeratu duen leloa, ikasleak foru komunitateko hezkuntza sare publikoan lehen aukera gisa izen ematera animatzeko. Datorren ikasturteko aurre inskripzio prozedura pirilanen hogeita zortiko foru dekretuan ezarritakoren arabera, erregulatuko den lehen, izango da. Dekretu horretan, lantzen da laber, maiatzaren iruko lege organikoak ezarritako funts publikoaken sostengatutako ikastetxetan hezkuntza laguntza espezifikoa behar duten ikaslen banaketa orekatua. Nafarroko gobernuko hezkuntza konseliari Carlos Jimenok prensaurrekoan nabarmendu du arau berrian jasotzen direla ikastetxe guztietan ikasle hoientzat plazak naitanaiez gordetzea bezalako neurriak. Ezkuntza plangintzako jardueretan edo arrazoi sozioekonomiko edo bestelako arrazoi batzu medio, egoera haulean dauden ikasleak eskolaratzeko eskola, eskola bereisketa saiestuz. Konseliariarekin batera ezkuntza zuzendari nagusia Gil Sevilla no agertu da. Jimenok nabarmendu du garrantzitsua izan dela foru dekretu egiteko kudeak eta prozesu parte hartzalia eta kolektiboa. Ikasturte honetan ezkuntza komunitateko eragile nagusiekin burutu dena izan ere dekretu horrek erregulatuko baitu hemendik aurrera ikasleen onarpena. Nafarroko Foru Komunitateko ikastetxe publikoetan eta itunpeko ikastetxe pribatuetan ikasleak onartzea regulatzen duen araudi berria indarrean sartuta, kanpaina honetan berrikuntza garrantzitsok egongo dira eskaerak aurkezteko prozedurari, plazak esleitzeko irizpideak barematzeari eta ikastetxetan plazak gordetzari dagokionean. Lehenbiziko aldiz eskaira batez ere telematikoki aurkeztuko dira hezkuntza departamentok horretarako garatu duen web aplikazioan bitartez. aplikazio eduka atarian eskuratu izango da. Nafarroan 2000 emez sortian jaiotako 2006-2006 zazpia aurbizi dira. Onartzeko eskaerak eta baremoan egera gina duen dokumentazio telematikoki maiatzaren amazazbitiko geita batera bitartean aurkeztu beharko dira, aurrezkuntzako taleen lehen bigarren zikloan. Ana Ollo herritarrekiko harremanetako konseilariak Mikel Arregi Euskara Bidea Euskararen Nafar Institutoko zuzendari kudeatzailearekin batera, sadarreko instalazio berriak bizitatu ditu. Bizitan, Luis Zabaltza eta Miguel Cuesta klubeko presidenteak eta presidente ordeak hartu dituzte urren ezurren. Eta osasunak bultatzen duen 2008-2008 bat, izkuntza kudeak eta hobetzeko planean jasotako ekintzak ezagutualizan dituzte. Ondoren klubeko buruekin izandako bileran bi erakundek hizkuntzaren normalizazioaren alde lan egiteko konpromiso hartu dute. Klubeko jarduera guztietan elebitasuna erabiltzea estenduen esten duen ekintzekin. Klub atletiko osasunaren estatutuek bosgarren artikuluan jasotzen dute klubaren berezko hizkuntzak gaztelania eta euskara direla eta beraz biak erabiliko direla bere jarduera guztietan. Eremu horretan Euskara bidean Nafarroko Euskararen institutuak lagundu du plan hori, Nafarroan dauden sektore pribatuko zentroetan euskararen erabilera eta presentzia bultzatzeko eta sustatzeko laguntzen deialdiaren bidez. Zenbatekoa, bedetzi milan laureunta lau euro bi mila urtean. Planak hainbat maila hartzen ditu barne, ala nola komunikazioa, hizkuntza paisaia eta irudi korporatiboa. Bestea beste, sadar estadioko errotulazioa elebiduna edo bazkidekiko komunikazioa aurrik usten ditu. Sensibilizazio eta prestakuntza neurriak ere jasotzen dira. Iruñeko udaleko ingurumen ezkuntzako lantaldeak elduden ikasturtean, iriburuko aurretaleen ezkuntzako ikastetxei, eskeniko dien bosgarren urtez jarraian, eskola baratzen programan parte hartzeko aukera zeinetan ikaslek jasangarritasunaren inguruko prestakuntza jasotzen baituten teoria eta zentroan bertan egiten den praktika guztartuz. Horrela ikasgelako jardueren osagarri baratze ekologiko bat abiatuko da ikastetxeko instalaziotan eta ikaslek irakaslekin batera urte osoan mantendu beharko dute ingurumen ezkuntzako lantaldearen aholkularitzarekin. Programa horretan parte hartu nahi duten ikastetxek Educación Ambiental abildua pamplona.es elbide elektronikora eskaerak bidali deitzakete maiatzaren ama bitarte. Eskola baratzea programaren helburu nagusia ingurumen ezkuntza txiki txikitatik ikasgarara eramatia da, gizarte jasangarriago baten alde aurrere ginalizateko, aurrengan aldaketa individual eta kolektiboak eragiteko horrela eta ikastetxetan bertan kokatutako baratzetan haiek beraiek izandako esperientzia eta bizipenen bidez, ikaskuntza esanguratsua erraisten da eta ikaslek esperientzia eta balio etikoak, giza balioak, ingurumenekoak edo osasungarriak partekatzea lortzen da. Elikadura osasun garria eta urbilekoa sustatze ere lortzen da. Programa honen berezitasunei esker, askotariko ezaguzak ikasteko ikasgela bat eskaintzen da eta ezkuntza komunitate osoaren parte hartzea sustatzen da. Eta aldi berean eskolako patioak bere eta iria oroar atseginago egin eta naturalizatzen dira. Eskola baratzea programa garatzeko iruneko udaleko ingurumen ezkuntzako lantaldiak une oro laguntza ematen dio parte hartzen duen ikastetxeari eta ikasgelatik baratzera unitate didaktikoa ematen dio. Zeina edukazionambiental.pamplona.es webgunean eskuragarri baitago gaztelaniaz zein euskaraz. Horrez gain, baratze saskia izeneko materialak eskaintzen ditu maile gisa, baratzearen inguruko jolas eta proposamenekin. Teknikariek egiteko garrantzitsua izanen dute jardueraren hasieran proiektua sustatu etaren inguruan garatzen diren ekintzetan lagunduko baitute. Programan aurrera eginala laguntza hori murriztuko da eta ikastetxe bakoitzeko talde eragileak hartuko du lema. Iruñeko udaleko lorategietako zerbitzuak parte hartzen duten ikastetxei baratzea abiatzeko beharrezkoa den lurra emanen die eta ikastetxea bera arduratuko da baratzea sortu edo hobetzeaz. Eskola baratzeak ezkuntza proiektua elkar osatzen duten bizuta betan oinarritzen da landa lana eta ikasgelako jarduerak. Horrela, alde batetik ikaslek beren baratze ekologikoa abiatuko dute ezkuntza komunitate osoren laguntzarekin. Irakaslek, ikastetxeko langilek eta familiek modu aktiboan laguntzen dute prozesuan. Planteamendua baratze bat abiatzetik aratago joatea eraginez eta partaidetza eta lankidetza balioak emanez. Bestalde lana ez da solik kanpoan gelditzen eta ikasgelera ere eramaten da. Kurrikulunan, txertatuz baratzearekin lotuta egin daitezken disziplina nitzeko jarduera didaktiko askotarikoak. Proposatutako unitate didaktikoan arrakastaz garatzen diren puntuak eskola kurrikulunean txertatuko dira eta ikasturtero jarduera garatu ondoren puntuak ebaluatu eta hobetzeko proposamenak eginen dira. Ibirbide luzeko proiektu bada eta ikastetxeak bi ikasturtez jarraian parte hartzea dakar. Lehenengoan, programan parte hartuko duten irakasleen prestakuntza ginen da eta ikastetxeko gela ezberdinekin lantegiak eginen dira ikasteak motibatu eta gaiak kurrikulunean erraixago txertatzeko. Ikastetxek ez badu baratzerik ikasturte horretan sortuko da eta talde eragile bat eratuko da ikastetxeko zuzendaritza taldeak eta hezkuntza etapa bakoitzeko irakasleen ordezkariak osatua. Lemiziko urtetik aintzinera ikastetxeak beren baratzearen eguna ospatuko du eta Iruñako udalaren ingurumen hezkuntzako lan taldeak antolatzen duen Iruñako eskola baratzen topaketan parte hartuko du. Iruñako udalak 2017-2018ko ikasturtean ekintzion eskola baratze ekologikoaren programari Iruñeko aurre eta lehen ezkuntzako bi ikastetxek parte hartu zuten proiektu pilotu batean. Orduz geroztik ikasturtero, ikastetxe gehiago sartu dira iriko eskola baratze ekologikoen sarea indartuz eta esperientzia gehituz gainerako ikastetxei. Gaur egunera arte Iruñeko aurre eta lehen ezkuntzako bederatzi ikastetxek hartu dute parte eskola baratze ekologikoen programan.